Historian lehen aldiz 3 herrialdek antolatu dute munduko futbol kopa, baina ez dago zalantzarik. Hau, Estatu Batuen eta bereziki Donald Trumpen mundiala izango da. Baina 3 gobernu antolatzaileek oso harreman txarrak dituzte, bai maila diplomatikoan edo komertzialean, Mexiko eta Kanadak alde batetik 13 partidu antolatuko dituzte. Gainerako guztiak 78 guztira Estatu Batuetan jokatuko dira. Baina Estatu Batuak Irango gerran bete-betean dauden honetan, hori ez da izango irakurketa geopolitiko bakarra. Irango selekzioa, besteak beste, ezin izango baitu Estatu Batuetan lo egin. Eta Claudia Sheinbaum, Mexikoko presidenteak eman dio aterpe Tijuanan. Trumpen immigrazioaren aurkako legeek herrialde askori eragiten die, besteak beste, Somaliako epaile bat kaleratu du Trumpen gobernuak, edo Haiti, edo Irango jarraitzaileek ezin izango dute Estatu Batuetan sartu. Ekuadorreko gobernuak ere kexa azaldu du estadioetan haiz immigrazioaren aurkako talde armatuak egongo direlako. Donald Trump eta bakearen FIFA saria eman zion Gianni Infantino, bere laguna, saiatuko dira Estatu Batuen irudi boteretsua eta positiboa agertarazten munduaren aurrean duela 4 urte Katarrek egin zuen bezala. Sport washing edo kirolaren bidezko zuritzearen beste adibide bat izango da.